Zer da nehoizantzi ezin duzun hori? Batzuek horregatik zautzen dute ongi. Ene portabla neoiz eskutik erori. Baina galdua dut ta ezagertu ne hori. Eskolan ezki nuen ahazten ikasi. Alta oroitzapenak nik denak nahasi. Nahasmen hortan naute erakaslek hasi. Eta ene eskerrak hergana doatzi. Hau duzu batik, gehienez, 5 puntutako bertsua osatzeko hitza. Soka. Soka aipatuz ene burura, berehala jiten zaut dantza. Bainan bat batean ene begiak jeusten dira berantza. Lotuak direla memento untan, badut zinez esperantza. Beste nazgileat joanen izalaik, pasako momentu latza. Malestuka naiz ta erortzeko, zuek baino doble xantza. Zuek baino doble xantza.